Behin baino gehiagotan entzungo zenuten sortzen dugun zaborrak izugarri esaten duela norberari buruz. Asko ala gutxi den, benetako hondakina den ala oraindik balio duten produktuak diren plastikoen proportzioa janari ondarren zenbatekoa. Baliokidetasun hori gizarte osoaren mailara ere eraman daiteke. Gaurko gaia ala ere, ez da zaborra zuzenean. Zaborra gure zibilizazioaren simboloa baino, ez da gure bizimoduak uzten duen arrastoa. Lehengaiak kontsumo ondasun bihurtzeko izugarrizko abilezia garatu dugu, geroz eta azkarrago egiten ari gara hori. Noiz arte? Planeta, agortu arte, edo horrela urruti ez karela iritsiko konturatu, azeleragailutik hankaltxatu eta frenoa zapaltzen dugun arte. Adituei galdetu diegu hori nola egin. Badakigu nolabait desaskuntza bat egon beharko dela. Badakigulako planeta finitua dela eta ekonomikoki ezin dela etengabe eta etengabe hasi. Azkunde infinito batean pentsatzen badugu ez dago teknologiarik salbatuko gaituena. Baten batek esango du hau mezu katastrofista dela, mezua errealista da. Guretzako era sinonimoa da. Desazkundea eta hobeto bizitzia bata bestean eskutik datoz. Gaurko gaia desazkundea da. Ongi etorri Teknopolisera. Desazkundearen gaiari heltzeko Unai Pascual ekonomialariaren gana jo dugu. Iker Baske ikerketa irakasle hau ekonomia ekologikoan da aditua eta klima aldaketa ikergai duen BC3 zentroan egiten du lan. Urteak daramatza sistema sozial eta ekologiko konplexuak ulertzeko ikerketa lanetan. Zuzenean galdetuko dizut, desazkundea zer da, hautatu dezakegun zerbait aukeratu daiteken bide bat, ala derrigorrezko izango da, desazkundearen bide hartzea. Bai, bai ala bai. Badakigu nolabait desazkuntza bat egon beharko dela. Badakigulako planeta finitua dela eta ekonomikoki ezin dela etengabe eta etengabe hasi. Energiak gero eta gehiago beharko edulako eta baita ere lehengaiak. Eta badakigu hor muga biofisiko bat batekin talka ingo deula. Bai? Orduan, non egongo da muga hori, noraino gaude prez muga horretatik oso gertu egoteko, eta jadenik nik uste mugak ikutzen ari garela. Hortxe daukagula. Hortxe daukagula, eta horregatik agian elkarrizketa hau. Hori da. Horren dela 10 urte edo 20 urte, seguraski ezinezko izango zen. Beste gai batzuk izango ziren, ez? Teknopolis batetan agertuko zirenak, ez? Eta orain arazo berri bat daukago. Azkaitezen ala ere, egungo egoeraren diagnosiarekin. Berotze globala, biodibertsitatearen galera, lehen gaien krisia. Hori guztia, azkuntza eredu baten ondorioa da? Bai. Erantzuna da, bai. Eta kategorikoki esan genezake. Diagnostikoa argia izan behar da. Nere ustez, Bigarren Gerra Mundialetik ona gure sistema ekonomiko, bueno, dominanteak, ez? Behar izan du askuntza bat, askuntza etengabeko bat, eta normalean teleberriak eta ikuste ditugunean, egunkariak irekitze ditugunean, hilabetean behin edo agertzen da barne produktu gordinarekiko informazioren bat, ez? Igo egin dela, ez da?
ez bakarrikigo egiten dela, baizik eta zenbat. Gure sistema ekonomikoaren oinarria da, ez da, hazi egin behar da, ez, hazkundea ona da, deshazkundea txarra. Sortu dugulako sistema bat, zeinek hazkundea behar duen bizirauteko. Txipa aldatu behar dugu. Ni guzti txipa aldatu behar dela, ez da bakarrik arazo ekonomiko bat, hau ere arazo sozial bat da. Ze balio dauzkagun, ze nahi, zerekin bizitzeko gai garen edo nahi dugun, eta hor eraginkortasunaren kontzeptu oso importantea da, alik eta lehen gai gutxien erabili behar dugu guk nahiko genuken hori ekoiztu alizateko, beraz kontsumitzeko, baina agian eraginkortasunaren printzipioa importantea izanik ere, beste bati eman beharko lioke ez dakit. Hala, gure bizi modua aldatu behar dugula, ez da? Nik uste nahikotasunaren... Bizigaren modu hau, ez? Estiloa edo. Estilo aldatu beharko dugu, eta nik uste nahikotasunaren kontzeptua oso importantea dela. Nahikotasunaren. Bai, nik uste dut gizartea konturatu behar da, zerekin bizi daiteken, zerekin bermatu dezaken, nahikoa izango duen ongizate maila bat. Laster beteko dira 10 urte Gasteizko Errekale horra auzoa okupatu zutenetik. Gaur egun 101 lagun bizi dira bertan. Autogestioa eta desmerkantilizazioa ardatz dituen bizimodu komunitario bat eramaten. Auzo txikia da, 16 etxe bizitza bloke besterik ez. Baina gizarte etxea, gimnasioa, jolas parkeak, baratzak eta bestelako gune komunak dituzte auzolanean eraikiak. 2017 urteaz geroztik, sare elektrikotik deskonektatuta daude. Aquí nos cortaron la luz. Argia moztu ziguten. Baina energia iturri arruntetatik independenteak izateko ideia bideratuta zegoen lehendik ere. Normales estaba ya encarilado en cierto modo. Está dividido en series. Vale. Linus Finkek 8 urte daramatza Errekale horren bizitzen, eta Erreka Energi lantaldeko kidea da. Auzoko energia hornidura zarduratzen da. Crowdfunding bidez finantzatutako 247 plaka fotovoltaiko dituzte. 60.000 bateko potentzia maksimoa sortzeko gai dira. Egun eguzkitsuetan, baterietan metatu dezaketena baino elektrizitate gehiago sortzen dute. Baina eguzkirik gabeko egunei begira, kontsumo elektrikoa murrizteko arauak jarri dituzte. Ninguna persona puede tener maquinaria. Inork ezin du kontsumo handiko tresnarik eduki, batez ere sukaldean. Horrek esan nahi du hemen ez dagoela bitrozeramikarik, labe elektrikorik, ile lehorgailurik edo irabiagailurik. Asko mugatu behar dira. Behar bada egunaren momentu jakin batean erabil daitezke, baina ez noski arratsaldeko 7etan, ordu bete beranduago ilundu behar duenean. En unos momentos dados, sobre todo en invierno, cuando hay días muy grises. Batzuetan, neguan batez ere oso egun grisak daudenean, ez dugu nahikoa elektrizitate sortzen. Eta sistema itzali egiten da. Energia, quiere decir que a veces se apaga el sistema. Auzoko garbitokian argi zehaztuta dago noiz eta nola jarri behar diren garbigailuak. Arduino plaka batek baterien egoera aztertzen du, eta nahikoa karga baldin badaude martxan jarriko dira, bestela ez. Aurrak dituzten familiek salbuespenak dituzte etxetresnak erabiltzeko, eta garbigailua ere blokean bertan daukate. Beste energia iturriei dagokienez, butanozko galdarak dituzte ura berotzeko, eta berogailuek egurrarekin funtzionatzen dute. Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa batek Errekale horreko biztanleen energia aztarna neurtu du. Eta ondorioztatu du Euskal Autonomia Erkidegokoena baino 24% txikiagoa dela. Energia aztarnaren kontzeptua berritzailea da eta zuzeneko kontsumoaz harago doa. Norberaren energia kontsumoan fijatzen garenean, askotan lehenengo kolpean datorkiguna da etxean kontsumitzen dugun argindarra edo gasa edota autoetan kontsumitzen dugun gasolina, baina hori
gure energia esternatotalaren parte oso txiki bada, ez? Hori zuzeneko kontsumoa deitzen dioguna da, eta gure aztarnaren, ez dakite, uneko amar, uneko hogei bitartean edo egon daiteke, pixat gehiago agian. Eta zeharkako kontsumoa, ba, kontsumitzen ditugun produktu edo zerbitzuen atzean dagoen energia guzti hori, izan daitekena herrialdean bertan kontsumitu dena edo deslokalizatutako energia hori, ba, zeharkako kontsumo horrek suposatzen du adibidez, EAen bat azbesteko energia aztarnaren pertsonako itzarena euneko irurogeita amabosta. Energia aztarnaren ideiak ezkutuko energia fluxuak ere kontuan hartzen ditu. Hau da, deslokalizatutako produkzioaren atzean dagoen energia. Horregatik ikertzaileek auzoko energia kontsumo zuzena neurtzeaz aparte, bizilagunen kontsumo ohiturak jaso bituzte inkesta batean. Elikagaietan, arropan, garraioan edo aisialdian urtebetean egindako gastuei buruz galdetu zaie. Eta hor ikusi duguna izan da, errekale horren, zuzeneko energia kontsumoa altuagoa dela, ez? Bueno, alde batetik garraioan, ba, nik uste dut, igual, jende mota gaitik, ba, jende gaztea, asko mugitzen dena, autoak dituztenak, eta bar. Eta gero etxe bizitzetako kontsumoa ere handiagoa da, ba, sistema fotovoltaikotik datorren energia nahiko txikia da, baina etxe bizitzak berotzeko adibidez, egur kantitate nahiko handia erabiltzen da, orduan horrek egiten du kontsumo zuzena handiagoa izatea EAekoarekin eta Estatu Espainolarekin konparatuta. Baina aztarna totalari erreparatzen badiogu, errekale horren kasuan EAekoarekin konparatuta 24% txikiagoa da. Hori zergaitik da, ba, zeharkako kontsumo horren gaitik, ez da? Janaria ekoizteko baratzak, bizikletak konpontzeko tailerra edo gimnasio komunitarioa dira, kontsumismotik ihes egiteko martxan jarri dituzten ekimenetako batzuk. Filosofia hori da auzoko bizilagunen energia aztarna murriztea ahalbidetu duena. Eta gero jarri lurra pizka gainetik. Ikertzaileek ikusi dutenez, etxe bizitza bakoitzean bizi den pertsona kopuruak ere eragin handia du energia aztarnan. Bakarrik bizi birenek aztarna handiagoa dute, familian edo lagun artean bizi birenek baino. Norbanakoen erabakiek ordea eragin mugatua dute. Es complicado, creo que a veces se individualiza. Konplexua da, batzutan gehiegi individualizatzen da ideia hori, bakoitzari zer egin behar duen esaten diona. Hortzak garbitzean iturria izteko edo argia itzaltzeko esaten duten bideo horietan adibidez. Orain badirudi, autoelektrikoak erabilita dena konponduko dela, eta ez du horrela funtzionatzen. Biak behar ditugu, jendearen jarrera aldaketa bat, baina baita laguntza politikoa ere. Ayuda política. Murriztu dezakegu aztarna energetikoaren parte bat gure erabakiak kontzienteki hartuz, baina egia da errekale horren aztarna energetikoa 24% jaisten dela. Ez da jaisten, osea benetan muga jasangarrien barruan egoteko oraindik ere errekale horreko erenera murriztu beharko litzateke, ez? Orduan hor daude egiturazko faktoreak, azkenean errekale hor EAE dagoen sistema sozioekonomiko berean dago eta orduan alde hortatik, ba, ez da posible horren beste jaistea aztarna, ez? Energia aztarnaren ideiak balio dezake, zeharkako kontsumo energetikoan arreta jartzeko, bai norbanakoen erabakietan, baita politika publikoetan ere. Komplexua da, zuk askotan erabili duzu, zure hitzaldi batzuetan entzun dudanez, metabolismo azkarra, hitza ez da, desazkundeari buruz ari zarenean, zer esan nahi duzu, bueno, metabolismo azkarra kontzeptu horrek? Edo metabolismo soziala, bai? Imaginatu sukaldean gaudela, ez? Ba, beritugu lehen gai batzuk, sukaldatzen dugu, eta gero jaten dugu, disfrutatzen dugu, baina gero hondakinak ere sortzen ditugu, bai? Metafora bat da,
hau ez da sukalde bat, hau da askoz ere gauza konplexuago bat, baino berdina gertatzen da. Ondasuna behar ditugu, ekoizpenerako behar ditugu, gero guk kontsumitu alizateko, eta ondakinak sortzen ditugu. Eraldeketa bat sortzen da, eta gero ondakinak sortzen dira, bai? Hori da metabolismo bat. Orduan guk, gure gorputzak metabolismo jakin bat badauka, gure organoak eta badauzkagu metabolismo hori aurrera eraman alizateko modu nahiko eraginkor batetan, eta ekonomien sistemak ere berdina egiten du. Claro, ez garena konturatzen da, metabolismo hori azkartzen dugun heinean, gure gorputza edo gure sistemak ere zerbait sufrituko duela. Hau da, gure gorputza, metabolismo biologikoa hitz egiten baldin badugu, oso arautua dago eta orekan dago normalean. Gure ekonomia sistema ez dago orekan, bai, beti dago askuntza. Alegia, gure ekonomiak metabolismo azkarra duela, diozu. Azkartzen ari dela. Azkartzen ari den metabolismo. Eta horrek esan nahi du, elikagaiak eman beharko dizkigula, ez da? Elikagaiak direla ondasunak edo lehengaiak, ez da? Ba, dugu arazo bat lehengaiekin, ez? Ba, ni gustut jendea ez dela oso jakitun zenbat lehengai dauzkagun erabilializateko urrengo urteetan, urrengo hamarkadetan uste dugu, beti izan ditugunez, hor jarraituko dutela, ez? Meategi bat irekitzeko lehenengo esplorazioa egiten denetik ustiatzen hasi bitartean 15 urte inguru behar izaten dira. Mineralen erauzketak bere erritmoa du eta ezin die gure eskaerei guk nahi bezain azkar erantzun, ez da kantitatean ere. Lehen gai asko urriak dira izatez eta gure eskaria handia. Gai honetaz asko dakien aditu batekin hitz egingo dugu, Alicia Valerorekin. Hola Alicia, ¿qué tal por Zaragoza? Pues con mucho frío. Zaragozako unibertsitateko kimika ingeniaria da eta lurraren kapital mineralean da aditua. Si seguimos a este ritmo. Zenbat geratzen zaio planetari hazkuntza ekonomiko esponentzial honekin jarraitzen badugu? Muga fisiko eta geologiko ez ari gara. A ver, es complicado dar una respuesta de cuánto le queda. Zaila da erantzutea planetari zenbat geratzen zaion. Planeta beti existituko da eta beti izango ditu baliabide geologikoak. Hemen arazoa da ze kosturekin eta beraz aurrerago ze preziotan izango garen gai trantsizio ekonomikorako behar ditugun baliabide materialen azken hondarrak erauzteko. Porque a medida que izan ere meategiak agortzen goazen heinean kontzentrazio txikiagoa dute menos concentradas eta beraz erauzten jarraitzeko behar den energia izugarria handitzen da. Vamos a seguir explotando meategi berriak ustiatzen jarraituko dugu eta berriak deskubritzen saiatuko gara, baina horien aurkikuntza eta esplotazio erritmoak gero eta gelduagoak dira. Está reduciendo, ¿no? Pentsa 2035erako bikoiztu egingo da kobrearen eskaria. Eta horrek esan nahi du, urtero munduko meategirik handienaren besteko bat aurkitu beharko genukeela. La Escondidaren moduko bat datozen 20 urteetan. Baina meategi berri gutxiago aurkitzen ditugu. Urtean 50 milioi tona izatetik, 8 milioi tona izatera pasatu dira 10 urtean. Por lo tanto, beraz planteatzen ari garen garapena ez da bideragarria argi eta garbi. Zeintzuk dira lehengairik kritikoenak eta zer sektoreri eragiten diete? Hemen jokoan sartzen dira lehen hainbeste erabiltzen ez ziren lehengai berriak. Gutxiengoa zirenak. Trantsizio energetikoan elektrifikazioa handia beharko dugu eta elektrifikatzeko bateriak beharko ditugu. Entonces, para desarrollar las baterías,
hoy por hoy, pues, bateriak garatzeko gaur egun oinarrizko mineralak litioa, kobaltoa, nikela eta manganesoa dira. El manganeso, ¿no? Entonces estos elementos ba horiexek kritikoak izango dira autoelektrikoa edatzeko. Despliegue masivo del coche eléctrico y en general de la eta oro har digitalizaziorako. Pero también encontramos otros elementos. Baina askoz ere ugariagoak diren elementuak ere badira, kobrea esaterako. La plata parece que bueno, pues que zilarra ere lortzen zaila izango dela dirudi eskaria hondietzearen ondorioz. Obtener a, digamos, a estas requerimientos tan elevados, sobre todo pues porque batez ere zilarra fotovoltaikorako erabiltzen delako, baina gailu elektroniko guztietan ere bai. Los dispositivos electrónicos, ¿no? El concepto de energía está saliendo una y otra vez. Elkarrizketan zehar behin eta berriz ateratzen ari da energiaren kontzeptua. Itxaropena energia berriztagarrietan jarria dugu, baina haien ahulgunea gutxitan aipatzen da, eta da, hain zuzen ere, lehen gai jakin batzuren beharra dutela. Hor ere, arriskua dago. Existe cierto peligro. Existe mucho peligro. Arriskua handia. Trantsizioa pentsatua dugun gixan mundu guztiak egitea nahiko bagenu, esan nahi da dugun kontsumo erritmoari eutxiz edo igoz, populazioa handitzen delako edo bizio bebat izateko eskubidea dugulako, ba, ez dago behar adina lengai, ez dago behar adina erreserba. Lau alako litio erreserba beharko genuke, lau alako kobalto, 2,5 alako nikel eta abar. Eskasia horrek arriskuan jarriko luke deskarbonizazioa, trantsizio energetikoa, hipotetikoki. Sí. Horixe, arriskuan jartzen du, baina arazoa da orain arte bezala jarraitu nahi dugula, are gehiago kontsumoa handituz. Eta lurra dena da, hortaz murriztu beste aukerarik ez dugu, hori da benetako arazoa. Hor dago gakoa. Trantsizio energetikoa egin behar da, energia berriztagarrien aldeko apustu gogorra behar da. Galdera da, planteatua dugun eran egin dezakegun? Ba, datuak eskuan hartuta ezetz diot, ezinezkoa dela eta fisikoki egin ezina. Hortaz energia berriztagarriak bai, baina beste era batera. Murriztu egin behar da. Es claramente inviable. Argi eta garbi planteatzen ari garen garapena egin ezina da. Mezua katastrofista dela esan daiteke, baina errealista da. Bada, zenbat eta lehenago erreakzionatu aurre egin beharko diegun arazo hauei, zenbat eta lehenago jabetu erritmoa aldatu behar dugula, hobeto prestatuta egongo gara etorkizunerako. Estaremos en el futuro. Nahikotasunaren kontzeptua gustatu zait, ezta? Gutxiagorekin bizitzen ikastea litzateke nolabait definizia. Baina nondik hasi? Nondik hasi behar dugu horretxean ikusten ari direnak? Normalean gutxiagorekin bizitzea esaten dugunean burura etortzen zaikun lehenengo gauza da sakrifizioa. Zer sakrifikatuko dut? Eta nik ez dut gutxiago erosiko dut. Hori da. Eta nik uste dut pentsatu behar dugu zer beste erosiko dut, edo nola erabiliko dudan hau, ze beste modura, ez da bakarrik kantitatea baizik eta kualitatea, ez? Nola bizi beste modu batera, ez da bakarrik zenbat eta murriztu kontsumo maila hori egin barko deu, baino nola bizi beste modu batera. Sakrifizioa aipatu duzu, zuk ezagik desazkundea lotzen duen jendeak sakrifizio edo sufrimendu puntu batekin ala ere, desazkundea ere izan daiteke hobeto bizitzeko aukera bat, ez da? Hor dago, koska, benetan nola asmatu desazkuntza material eta energetiko bat hobeto bizitzeko. Hori da erronka. Erronka ez da desazkuntza sortu okerrago bizitzeko. Desazkuntza ez da izan behar pandemia garaian bizi izan genuen barne produktu gordinaren berakada horrek eragindako egoera. Hori da desazkuntza akzidental bat bezala. Hori gertatu zitzaigun, hori ez genuen kontrolatu eta bapatean gure gainera erori izan. Hori ez litzateke desazkuntza izan behar. Desazkuntza guk diseinatutako prozesu eraginkor eta inteligente bat izan behar da denok hobeto bizi ahal izateko. Hori da gure hurrengo hamarkadetako erronkarik handiena. Gustatu zen. Hobeto biziko gara desazkundearen bideari ekinda. Eskerrik asko, Unai. Etengabeko azkundean oinarritutako eredu ekonomikoak hiriak ere neurririk gabe aztera eraman ditu.
Hirigintzaren ikuspegitik, desazkundeak onura nabarmenak ekarriko lituzke herritarren eguneroko bizitzan. Inez pentsatu duzu zenbat denbora kostatzen zaizun zure herri edo hirian bizitzea? Aztiak oso gauza elemental bat ekartzen du lehenengo gauza, eta da, distantziak handitu iten diala. Horrek badaka ondorio garrantzitsu bat, gero igual aipatuko dugu, baina mugikortasunan inguruan, eta denboraren inguruan alegira herri edo hiri handi batek, koste bat ekartzen du herritarren gainean, eta da, bere denbora, xautzea ekarriko dula, bere ekintza oinarrizkoenetan. Azken 100 urteetako hiri antolamenduak erabilera bakarreko espazioetan banatu ditu gure herri eta hiriak. Bizitzeko auzoak, lan egiteko industrialdeak, erosketak egiteko merkatal zentroak, aisialdirako gune isolatuak. Eta horiek guztiak lotzen dituen garraio sare bat. Gure inguruko industriak kutsatzaile izateari uzten dio neurrian, beste hiri antolamendu bat posible dela diote gero eta ditu gehiagok, eta erabilera anitzeko espazioak sortzearen alde egiten dute. Bueno, ba, hiru erabilera mota hauek banantze ditugun heinean, mugikortasun sare gehiago beharko ditugu, luzeagoak beharko ditugu, eta horrek azken finean ekartzen duna da, ba, energia gastu gehiago, bai konbuste erregai aldetik, baina baita ere energia personal aldetik, denbora leno izan den bezala, denbora aldetik bezala. Bai. Hori nahaztutzia izango litzake, guain atzerako bide bat egitea aldan einean, garbilak dian erabilerak elkarrekin nahaztu, eskala guztietan izan eskualdia, herria, auzua, baina baita eraikinean ere nahaz litezke ala egitezan. Azken urteotan zabaldu den ideia bat da 15 minutuko hiria. Ikasketak, lana, erosketak eta isialdia etxetik 15 minutura edukitzea. Etxetik irten eta lehen metro horietan aurkitzen duguna espazio irisgarri eta bizigarri bat izatea, errepide bat edo aparkaleko bat izan beharrean adibidez. Berdeguneak gure paisaia urbanoan integratuta egotea. Eta batetik bestera, oinez edo bizikletaz joan ahal izatea. Horretarako ezinbestekoa izango da autoan oinarritutako garraio sistema gainditzea. Imerkoliake apostuak, kotxia errigunean behintzat, kotxe zibiltzia inpernu bat izan dadin. Ez degu lortuko jendeak kotxia guztia eta pasatzia oinezkora, bizikletara, garraio publikora, kotxe zibiltzia inpernu bat ez baldin bada. Aparkaleku eskaintza urtero 2-3 murriztea proposatzen dute, hirien desazkundea errealitate bat izan dadin. Horrekin batera, herri erdiguneak peatonalizatu, bizikleta zibiltzeko erraztasunak jarri eta garraio publikoa hobetu. Proiekta Urbes Estudioan hirigintza inklusiboa lantzen dute. Izan ere, arkitektu hauen ustez, gaur egungo produkziora bideratutako hiri antolamenduak jende asko uzten du kanpoan. Neurri handi batean gaur egungo hiri antolamenduak baztertzen du edo ez du kontuan hartzen gizartearen parte handiena. Alegia, ba, gizonezko produktibo txuri eta funtzio gaitasun aldetik oso osorik dagoena eta zaintza zamarik ez daukana eta guzti horren beharrak ederki asetzen ditu eta izan adineko, izan zaintzaile, etorkin, pobreago, desgaitasun egoeran dago norbait, guzti hauen beharrak eta ez daude neurri berian atendiuta. Desazkundearen bidea ez da erraza izango. Eta argi dagoena da, bide hori ez dugula kotxez egingo. Badira, horren adibideak urrutira gabe Herbehereetan. Bidaiarik luzeena ere pauso bakarrarekin hasten omen da, edo pedalkada batekin kasu honetan. Datorren astera arte, agur! Thank you.